ez garela aurkeztuko, gaurkoan ere desobedientziaren aldeko apostua egin dugu, eta bai Naroa, Ainarak eta Hirurok, ba, gure eguneroko bizitzarekin jarraituko dugu. Bideo hau argitaratu dugun unean, Ainara Ladron Elgoibartarrak, Aritz Azkona Arrietarrak eta Naroa Ariznabarreta Ibartarrak Donostiako epaitegietan egon behartzuten. Baina, uko egin diote Espainiako justiziarekin kolaboratzeari eta ez dira epaiketara aurkeztu. Fiskalak bi urte eta erdiko espetxe zigorra eskatu du haientzat eta beste bi gazterentzat. 2007ko otsailean A8 autobidean mozteagatik. Espainiako gobernuak Segi Gazte erakundea terrorista izendatu behar zuela salatzeko Euskal Herrian egin ziren protestetako bat izan zen. Gazte egon ginean, alde batetik sentitzen genduelako eta gaur egun ere sentitzen dugulako Euskal Gazterixeak militatzeko eskubide guztia daukagula, eta beste alde batetik ere bai ikusten genduelako edo aurre ikusten genduelako Segi terrorista deklaratziak baizelako kaltiak eragingo zizkion Euskal Gazterixeari, ez? Gerora gaur egun atzera begiratuta ikusi aldugun bezala. Bueno, eta hontxe gare, 9 urte luze pasauta gero, barriro bakoitzari 30 hilabeteko espetxe zigorra eskatzen dozkula fiskalak. Ba, ezetxe esaten diogu epaiketa honi, ba, nazkatuta gaudelako. 9 urte pasa dira jadanik, bide mozketa burutu genuenetik, atxilotuak izan gara, espetxeratuak izan gara, 9 urte luze gure bizitza bahitu nahian. Ba, guzti horren aurrian etxea nahi duguna da gure bizitzen jabe izan, eta orduan gure autua barriro be desobedientzian autua izango da. Ez dutelako nahi, ez du nahi bertan aurkeztia, ez du nahi bereien aurrian jartzia, eta oraingo hontan desobedientzia hautatzen dut, epaiketa bateri erantzuteko, ez daukatelako inolako zilegitasunik gu epaitzeko, iruditzen zaitelako dela kriston tresna daukaguna hor, herritar guztiak, erabili alduguna eta nik bebai, eta horren bidean, ba, ni gaurren izagertu. Pertsonalki, bertan fartxa guzti horretan eta beraien tejemaneje guzti horietan parte hartzia, niretako dalako mierda bat. Da ozen epaiketatan erantzuteko modua da, eta ez bakarrik epaiketari, baiz eta errepresinuai, eguneroko bizitzetan pasatzen jakusen mila kontuei, desobedientzia, eukialditxoan aurpegi desberdin guztietan, ba, danok soka hortan batu algara eta ba, gaurkuan bostok egin dugu moduan. Ez? Ba, bi bertara aurkeztuta eta planto egin da, beste hiru ez aurkeztuta, beste batzuk egunerokuan kalian, beste batzuk uko itxen beste mila gauzari. Badakigu horrek zer suposatu dezake gure egunerokotasunean, ba, atxilotuak izan gaitezkela, espetxeratuak izan gaitezkela, baina hala eta guztiz ere, gure bizitzaren jabe izan nahi dugu, gure erabakien jabe izan nahi dugu. Hori da, niretako bide egokixena, onduen sentatzeztana eta gustoren egiten dutena. Orduan, hori da lata, ba, gaur ez naiz Donostiara epaitegira aurkeztuko.